Azken egunotan asko xamarritz egin da Donesteben taberna duen Iñaki Rekarte etako preso ohia Langraiz bidean sartutakoa, bere garaian egindakoaz damutu egin zelako eta barkamen eskatu zuelako. Eta berak taberna du gaur egun Donesteben eta taberna horretan berso bazkari bat antolatua zuen, Amets Arzailuz eta Jon Maia gonbidatuak zituen, eta oso gerzpanago azken orduan Amets Arzailuzek eta Jon Maiak ezezkoa eman zuten, lehengo igandean hitz egin zuen Iñaki Rekartek El Paisen, eta biekin hizketa egiteko moduan gaude, beraz gauzak argitzen ahaleginduko gara. Iñaki Rekarte? Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Konta iguzu, ez dakit gauzak zehatz esan dituan eta, zuk taberna daukazu gaur egun? Bai. Bai, bueno, gutxi dago kontatzeko, ia esan. Nik lagun baten bitartez, duela 2 hilabete, Ametsek txapela irabazi ostean, behekin kontaktatu nuen, nik behekin hitz egin. Lagun honek esan zean, etortzeko preso egongo zan, Amets, beste lagun batekin, eta deitu jok, eta zailo, nahi badu afari bat egingo dugula, o bazkari bat, eta horrela geratu ginen. Orduan, tarte horretan, ni hasi nintzen dena antolatzen, eta 2 egun lehenago jaso nun dei bat lagun honena, esanez, ez zila etorriko bere esanetan, entetu zielako nien izan, jaso zituztelako presioak, eta hasieratik jakin izan balu Ametsek nor izan, kaso etorriko zela, baina, hori, besterik ez. Gero, hortik aurrea esan dien gauza guzti, ez dakit zer esan den, zer ez den esan, nik hori esan nun. Hori gertatu zen eta diario Baskon atea zen, aurreko gunean atea zen bazkari bat zegoela, gazetari bat bizidelako ostatu onduan, eta orduan nik esan nion, ateatzeko favore, urrengo gunean, ez zela etorriko motibo ideologikoengatik, hala ulertu nulako nik, ez? Gero, El Paisetik jaso nun dei bat, galdetu zizkiaten gauza batzuk, eta nik erantzun nien, eta atera den guztia, esan nun, horrela da. Ez da, interpretazio arrarorik egon, eta zer, hori nik guztia esan nun, eta hori da atera dena, eta nik ulertu dudana. Biekin ez dut ziztegin inoiz, ez ezagutzen, bakarri, lagun honen bitartez, jaso dudan informazioa, ez, eta... Eta Amets Arzailuz eta Jon Maia zergatik aukeratu zen dituen, Amets Arzailuz bersoarien txapelduna delako? Egin honan emanaldi bat, Ramon Martikorenarekin, oso ongi atera zen, eta hortik 2 egunetara edo lagun honekin solasten, berak esan zean, Ametsek txapela irabazi ondoren, nik ezagutzen dut, eta etorriko zen, eta, aukera izen nulako, eta, nolabait olako gauzak egin nahi ditualako, ostatuan, eta, txapela irabazi duna, iruditzen zitzaidan interesgarria, Donestebe herriaren zat, ez? Ja. Beraz, Iñaki, zuk zure ostatuan, era honetako ekitaldiak eta antolatzen dituzu, eta antolatzeko asmoa duzu. Hori da, bai. Ametsa, irabazi duna, eramatea Donestebera, gauza importantea zen, ez? Amets Arzailuz gurekin dugu, bersoa txapelduna, Amets Arzailuz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ez duzu elkar ezagutzen, elkar ezagutzen, telefono bidez behintzat, hitz egin dezakezue. Amets, zer daukazu esateko? Ni lehenengo eta behin, pena hundia dugadala hola hitz egin behar izana elkarrekin. Egia esan nahiago nuke lehenago hitz egin izan bagenu elkarrekin, beste era batean eta sekula 3. bat egon gabe, eta orain ere telebistan hitz egin beharrik izan gabe. Nik esplikatuko dut, egia esan gure aldetik nola izan zen, nahiko sinplea da ere. Guk deia jaso genuen Donestebera berso bazkaritara joateko, deia jaso genuen, eta handik saioa baino egun batzu lehenago, zoritxarrez, jaso egia esan persona batzuk deitu zuten, esan ziuten giroa pixa bat nola zegoen, eta oso harrituta gelditu ginen egia esan guk, ez genekien ezer, ez giro, ez zurrunbilo, ezer guk deia jaso genuenean
ez ziguten informazio minimorik ere eman, eta orduan nik pena daukat egia esan iruditzen zaidalako joaten garenean leku batera, eta bereziki gaia zoritxarrez pixka bat delikatua baldin bada, eta ematen duenez hala zen, nahiago du jakin, eta nolagoa zen jakin, eta hala jakin ezkero hasieratik ez daukagu inongo arazorik, ez joateko leku batera, ez beste leku batera. Orain artere joan izan gara edozein lekutara, baita guk ez bezala pentsatzen duen jendea dagoen lekutara ere, eta bira ez dakit hau kasua zen. Gu bakarrik pixka bat sentitu ginen informazioaren faltan, eman zitzaigun informazio bat. Eta gero jendeak eman transmititu zigun gai minbera bat zegoela, eta hori ez jakitea pixka ez zitzaigun oso bidezkoa iruditu. Bestela, egia esan, beste lasaitasun batean egingo genituen gauzak, baina ez jakitea eta giro minbera hori sentitzea oso harrituta gelditu ginen, egia esan. Oso harrituta, eta ez zitzaigun ez oso bidezkoa iruditu. Guk bat ere jakin gabe, zer sentitzen ari zen inguruan, esan genuen ia. Guk ez dugu nahi posizio hartu gai honen inguruan, eta hala argi eta garbi esan nion gainera deitu zidan ari begira. Ez du Iñakiri mesedez, ni ez dudala nahi hau erabiltzerik, ez bere alde, ez bere kontra, baizik da guk deus ere ez genekiela, eta pixka deus ere jakin gabe honen erdian aurkitzea nahiko arraroa dela guretzako, eta orduan posizioa ez, baina distantzia bat hartuko dugula, eta behira behar bada asmatu genuen edo ez genuen, baina holaxe izan zen gure aldetik. Deia hartu zuena aipatu duen, Iñakik aipatu duen bere lagunak guztiz ulertu zuen, eta halaxe esan zigun behintzat guri, eta hala gertatu zen lehengo igandean El Paisen ateratzena irakurri nuen arte, eta egia esan flipatzen gelitu nintzen ateratzenarekin, eta kriston pena eta kriston mina hartu genuen, ikusi genuenean El Paisen ateratzena. Orduan, tristena da, berriz ere, hirugarren persona baten bidez hitz egin beharra, nahi egunen aurrez aurre konpondu, eta nahiko nuke esan neure aldetik, eta geure aldetik, Jon eta biok berdin pentsatzen dugu, ez zaigula bat ere bidezkoa iruditzen atera dena. Sentitzen dugu interpretazio bat egin liteke edo bestela, baina gauza batzuk ez dira bat ere zuzenak, eta sentitu gara indefentsio osoan atera denaren aurrean. Orduan, begira, hala ere horren gainetik, nik nahiko nuke hitz egin eta aurrez aurre hitz egin da beste jarrera batean egon, berriz ere hirugarren baten bidez egon gabe, baina ukatu gabe egia esan mina handia daukagula atera denarekin. Tira, hitz egin nahi duzuenan hitz egin, biok nahi baduzue, nahi duzuenan hitz egin goduzue, edozein kasutan. Iñaki, ulertzen duzu ametsen postura? Bai, ulertzen dut, noski. Nik entzuten dizudanean amets, esaten dizunean giro arraroa zegoela, eta nik ez dut pertsibitzen hori. Bai, Iñaki, nik adosna horretan zurekin izan dizu nik, eta poz ematen zure inguruan eta jendea bat zegoen, baina zoritxarrez, gaia nik ere tristura ematen dik gaia delikatua izateak, eta ez naiz bateri identifikatua senditzen jarrera horiekin, baina gure ingurura azaldu zen giro bat, ez naizena esaten dizut, bera, Jon eta biok ez gara bateri identifikatuak senditzen horrekin, baina naiz da identifikatuak ez senditu horrekin, ezerrez jakitea harrigarri egin zitzaigun. Eta bizka gelditu ginen hor putzu horren erdian, guk ez dakigu eta jendea gutaz izketan ari da. Orduan, hartuko dugu distantzi bat, eta pena handia daukagu, ez zuzet hitz egin izana, beste erabatera ulertu arazteko gauzak. Horren, kriston pena, eta gero, esaten dudana, atera denarekin benetan kriston mina daukagu. Jonek bere lanpostua ere kolokan dauka eta sekulako mina egintzaio, nik uste dut bestelako intentzio batzu bat zeuden, zoritxarrez bestelako egunkarien partetik, aliatu dute hau, eta lortu dute min ematea, da horrek sekulako amorru ematen digu esan, baina horren gainetik hitz egiteko jarrera baten alde gaude, baina oso harrituta gaude gauza guzti honekin. Ja, ateraren guztitik, barkatu, bai, Iñaki, segi. Bai, mina sentitzen duzu eta nahi duzun guztia, baina nik ze sentitu behar du. Bi egun lehenago esaten didazu, beste baten bidez, ez zela etorriko ez dakit zergatik eta zergatik. Orain esaten didak ez dakit ze giroa dagoela, bera, esango diat. Guk Donesteben lan iten dugu oso ongi. Etortzen da jende pila gure ostatura. Giro arraro hori ez dakit ze girotaz ari zen, nik ez dut pertsibitzen. Persona zehatz batzuk ez direla ostatura etortzen, bai, ados.
ez dut nahi ez da etorri. Horretaz ari, gainontzeko guztia, jendea oso ilusionatuta zegoen. Nik duen deia jasotzen ere, dena desmontatu behar dut. Antolatu nun guztia, jode, minduta sentitzei. Eta ni non gehatzen nahi. Eta gainera, holako mesprezu egiten diak niri, eta besteak, zergatik. Eta esaten diok besteari, presioak, ezer zehatza, nik ulertu behar dut, izango duk honengatik eta honengatik. Zeren besterik ez diat ulertzen. Bai, baina Iñaki gauza bada... Nik ulertzen dut hori, gero El Paisen esan dago gauza batzuk, batzuk esan ditun aserrean. Oso gaizki izan ditun gauza batzuk, ados, onartzen dut. Eta nik ez dut uste hainbeste esageratu behar denik. Personak gaizki egiten ditugu gauza batzutan eta kitxo, eta besterik, ez da haratago eraban behar, ez? Bai, baina zoritxarrez Iñaki, ni ulertzen dia dena iri, Iñaki, ulertzen dia dena iri, nahiko nik bakarrik ulerkortasun minimo bat, eta guk esaten dia, esmatuko genian edo ez, baina gertatu gintuan ez, nik esaten dia, jakin gabe, olako zera, haize horren erdian, iruditu zen, minimoki jakitea tobatzen zitzaigula geuk erabaki alizateko, eta nik presneok esan diat, eta gu, Jon eta Biok, nik hitz egiten diaten guztia, Jon eta Biok berdin pentsatzen, gu pres gaudek, eta lehen ere joan izan gaituk kantura edozein lekutara, bakarrik hasiratik gauzak egoki eginda, da iruditu zitzaiguan gauza elementua falta geniela, eta hala izan baliz gu edozein lekutara joateko pres geundean, eta egongo gaituk aurrera ere, gure guta jaditzera eman den jarrera batekin ez gaitu batera identifikatua senditzen, ez gaitu olakoak izan, ez eta izango. Eta orduan, nire gauz neo Iñaki bakarrik gauzak ez dituk haratago eraman behar, baina zoritxarrez beste batzuk eraman egin dizkitek. Eraman egin dizkitek eta horrekin senditzen diagu indefensio totala eraman egin dizkitek, eta esan dia Jonen kasua zein den, politikoki erabili ditek, eta hor interes handi batzuk zeudek, eta horren menpe uzten ditek informazio hori esan degen bezan, nire ustez gauza batzuak ez zituan zuzenak. Ire interpretazioak nik ulertzen dizkia Iñaki, geure jarrera ere beste batuan, eta hori zoritxarrez ez genian ongi ulertzera eman. Hori dena ulertzen dira, zoritxarrez beste batzuk haratago eraman ditek, eta erabili ditek, eta... Baki zenbat jendeari esplikatu behar esan jo nire bizitza eta zergatik etxate tortzen eta hau eta bestean. Bai, nik hori ulertzen dira, baina... Orduan giro arraroa, ze giro arraro. Kriston giroa zegoen egun horretarako, baina kristona, Bai, jende ilusionatuta, udaletxea, denak hor. Ez egon inongo giro arraro, Ni sinisten dira dire inguruan, Iñaki, ni sinisten dira dire inguruan, baina zoritxarrez, gure inguruan egia esaten dira, bat ere identifikaturik senditzen ez nauken, harrera batzuek, baina bat ere identifikaturik senditzen ez garen gauzak, Eta zer, nire elementua ez zuan izan giro arraro, gure elementua, baizik eta ez jakin izana, eta orduan... Amets, Amets, baina, eta ez du nik, zaurian behatzi sartu nahi, eta hori guzti, baina Amets, esaten duanean, informazioa, zei jakin beharruan, Iñaki Rekarte, Langraiz bidean sartutako, etako preso izan dako, preso damutu bat dela, eta hori guztia? Barkatu da Jaime, baina gauza bat esango diat, garbiz. Gu gai delikatu bat baldin mazio tartean, eta bira, gerora jendeak erabili duen moduak erakusten zoritxarrez gai delikatua, hola delako zoritxarrez gure egoera, eta orduan jendeak, nik esan diaten, bezala, identifikatzen dauzken jarrera batzuk erabilitik gai horrekin, eta horrera baldin bagoa, jende batek posizionatzen hau, eta ni presmengoan eta egongo nau, baina jakinaren gainean, Jaime, noski jakin, hori normala du jakitea, artista batek doan lekura, eta are gehiago bersotan, zeren bersotan inguru horrek baldintzatzen di funtzioa, eta inungo arazorik gabe, baina jakitea du minimoa, eta etzego inungo arazorik hortik aurrera. Hori Jaime, noski bai ez, hori logikoa da, esate, transmititzen dekena, jende batek bestela begiratzea harrituta gelditzea, eta ez dena gadoz, baina, nik jakinaren gainean nahi diat egon, besterik ez zuen izan, horixe izan nuen dena. Horixe izan nuen dena, eta nik esan dia, gu benetan triste sentitzea du ez zuzenean itzegin izanarekin, eta zoritxarrez beste batzuk, Iñaki hau gola du, beste batzuk haratago eraman ditek, eta nik benetan eskatzen diat gu, nik ulertzen diat iri dena baita, baina nahi diat ulertzea gu, horre beste batzuk haratago eramanet oso gelditu baitu baita, eta zoritxarre erabiltzen ari dituk gure kontra. Erabiltzen, gauzak esaten dira, eta,
fundamento baldin maitek hor geratzen dira, eta bestela, hori ez da ezerren. Bai, baina Iñaki, nik ire interpretazio guztiak ulertzen ditzia gauza batzuk, ez dizkiat egia esan gauza batzuk, ez nego gadoz, iruditzen zen, nire ahotik esandako gauza batzuk, nik sekula pentsatu gabeko gauza dituk, eta momentu hortan esan ez nizkianak. Jonekin berdin dek, eta orduan, egia esan gustatuko litzaiakek, nik presneo hitz egiteko, eta min honen gainetik ulertzen dena elkarrekin hitz egiteko asko hobea dekelako. Baina gure kontra erabiltzen ari diren, gure kontra erabiltzen ari diren gauza batzuk gustatuko litzaiak errektifikatzez, ez zaidak zuzen ari biltzen ide. Bale. Ba, hortik aurrera, hitz egin nahi zuenean, biok hitz egin beharko duzu, ez? Bai, nahi genukena dek egia esan hori, Jonen kontza zoritxarrez ari ditu berabiltzen bere ahotik atera gabeko gauzak, eta ulertzen diagu dena, baina gauzoia rektifikatzea guretzat importante haukak, eta guk aurrez aurre hitz egin eta konpontzea da. Jendeak ez ala segitu, benetan, hitz egiten, jakin gabe gehiagi, eta ni benetan gauza bat ikasi baldin badia, da, gertagorea honekin dek, benetan, egunkari batzuk eta kazetari batzuk, nahiko dudatan jartzen izkian, eta egia esan, iruditzen zaidak, kazetari horiek gustora esango nieke, edo gustora esango genieke, behintzat, belarriak behira alde bitan dauzkagula, eta zerbaitegatik dela. Jon Maiaren kontua aipatu duanean, Jon Maia, Donostia 2016 antolakuntzan lanean ari duk, aholkularia duk, eta Donostiak udaletxean Partidu Sozialistak eta Partidu Popularrak bera hortik kentzeko eskatu ditek. Eta hori da, honek ekarri duen ondorioetako bat. Eta Iñaki Rekarte, aste honetan itxita dago taberna, ez? Bai, itxita du, bai. Oporretan zaude? Oporretan dago, bai. Ja. Honek herrian zalaparta sortu du? Ez dut uste, zalaparta momentuan, orduan gertatu zena, ez? Zergatik ez dira etorri, eta, herrian jendea bakin irnon nahi zen, eta, ez dakit. Ja. Ekaitza du izena tabernak, ez? Donestebeko tabernak ekaitza du izena. Bai. Erki Iñaki Rekarte, badakit oporretan zaudela, asko estimatzen dizu, zuzenean bat. Jaime, beste gauza bat nahiko nuke bukatu horretik esan, Jaime, eta detaile tonto bada, baina begira, hain hortaraino eraman da kontua, eta gure kobrantza kontuak ere aipatu dira, eta bakarrik azaldu nahiko nuke, datu hori ere etxela bat ere zuzena. Guk esan genuena zen, begira, guk kobratzen genuela hainbeste eta 200 euro edo kobratzen genuela bazkari bat edo beste, baina debalde joateko ere presio geundela, eta badakizu zerratera den, eta horrekin ere, pentsa zeharriturik gelditzen garen, hori xe bakarrik ez, orduan, horiek gauza guzti horiek nahi ditugu aurrez aurre hitzein, eta ez beste inoren beharrik gabe. Hori nik gaizki esan nuen, hori esan nuen gaizki eta hori onartzen dut. Guk prezio horretaz olatzeu genuen, hori esan nuen aserre une batean, eta hor onartzen dut oso gaizki da. Eta nik esan ez, norberak esan, debalde joateko ere prest dagoela, eta hori jaurtza horregaitik Iñaki ditu gure min eta beste gauza duzien harrituta hori holaxe izan da, horregatik nahiko nuke jendeak ere irakurtzen dituena gauza dut, distantzia bat hartzea, da behintzat ulermen bat lantzen saiatzea. Eta gero, nik ere bukatzeko esango du gauza bat, ez? Pensatu duan egunotan eta gai honekin etorritza dena burura, eta da, bertsolaritza bera, euskaldunona dela, ez? Gure kulturaren parte, ez? Aizkolaria diren bezala edo txikitrilariak edo ez inorena. Ni horretan Iñaki, horretan guztiz ados, horretan. Baina ez da jakin beharrik nor den, nor ez den, aizkolari batek ez du galdetzen, herri horretan nortzu bizi da ber. Banuie ez, moztuzak enborra, kajuna diretxera gero, baina moztuzak enborra, ez? Baina bertsolaritza igual da, gure kulturaren partea. Euskaldunona, ni euskaldunan auki, PSkoa, PPkoa eta guztio. Orduan da kulturaren partea, ez euskaldunona. Noski bai, ez? Hori dudari gabe, Iñaki. Ez batzuna bakarrik, ez? Eta nire utzen zidak orain honetan, mugatu dela esparru zehaz batea, ez? Dudari gabe, Iñaki, baina guk esaten diaguna da, guk beti goazen lekura, inungo arazoria behioaten gaituk,
baina jakinda, eta besterik ez diago esaten, benetan, ez zego inungo arazorik gu, jakinda joaten gaitu. Horixe bakarrik dek, nik idekin guztiz ados, baina gu hola izaten dek, gurea, eta ez zego besterik. Hori baino asko simpleagoa dek, eta nik uste diat, hobe dela geu egon, eta elkarrekin bestera batera konpontzea, baina benetan, ontaz izketan eta honi buelta gehiago ematen ari diren kazetariekin, harrituta gelditzen ari naiz. Nire ustez badago beste intentzio bat, hemen geure herriko egoeran gauza batzuk ez direla aldatu esateko, eta hori baliatzen dute, zoritxarrez, gure artean adostu eta kapaz dira izketan segitzeko da. Hori dena gertatu da hemen. Honetan txautziko dugu, elkarrezketa konversazio hau, Iñaki Rekarte, benetan eskerrik asko, airean saio honetan hitz egiteagatik, Amets Artzailuz, benetan eskerrik asko, eta hortik aurrerakoak zuek hitz egin beharko dituzue, eta ona izango litzateke gainera zuen artean hizketa egitea. Gaurkoz, biok elkarrekin hemen hitz egin izana asko estimatzen dizuet, benetan, airean. Eskerrik asko eta agur bero bana. Venga, aurrengo artea, jo. Hauxe beraz, aste honetan egia esan zer esan asko eman duen gaia da, Elpaisek lehengo igandean atera zuen, eta haize hartzen joan da, eta esan dugun bezala, Jon Maiaren kasuan gainera, une honetan, Donostiako udaletxearen babesean dagoen Donostia 2016ko antolakuntza horretan aholkulari da, eta aholkularitza hori kentzeko eskatu dute, Partidu Popularretik eta Partidu Sozialistatik. Iñaki Rekarte berriz, esan bezala, bera etan ibilia da, 92an leherkari bat jarri zuen eta 3 pertsona hil zituen eta 20 zauritu ziren, eta kartzela zigorra luzea zuen, Langraitz bidean sartu zen, eta 2010an atera zen kalera, barkamena eskatu eta biktimekin elkartu izan da. Gaur egun Donesteben taberna dauka, Ekaitza izeneko taberna, eta hortik aurrerakoak entzun dituzue. Eta honek galdera sortuko digu airean, ez honek presixo, baina gure herrian batzuetan pentsamentu politikoagatik edo familia lagunartean banaketak gertatzen diren ala ez.